Kaixo, 2021 urteko azterketarekin gabiz, ohiko deialdia eta programazio linealeko ariketa egitera goaz. Bai, esaten du, irakurriko dugu. Enpresa batek perla zuria, grisak eta arrosak dituzten bi alkandora mota ekoizten ditu. A motako alkandora bat egiteko 20 perla zuri, 20 gris eta 30 arrosa behar dira. B motako alkandora bat egiteko berriz 10 perla zuri, 20 gris eta 40 arrosa. Enpresak gehienez 900 perla zuri eta 1400 gris ditu, eta gutxienez 1800 perla arrosa erabiltzea erabaki du. Jakina da, A motako alkandora bakoitzeko 60 euroko irabazia lortzen dela, eta B motako alkandora bakoitzeko 50 eurokoa. Orduan, galdera da. Kalkula ezazu alkandora mota bakoitzeko zenbat ale ekoiztu behar dituen etekin maksimoa lortzeko, bai eta aipatutako irabazi horren balioa ere. Orduan, hemen programazio linealeko prozedura jarraituz, lehenengo aurkitu behar dugu soluzio egingarrien eremua, eta gero erpinetako bat badakigu izango dela irabaziak maksimizatzen duen puntua, ez? Baina, buruketa mota hauek egiteko lehenengo eta behin argi izan behar dugu zeintzuk direzen aldagaiak, X eta Y. Eta horretarako, kalkulatu edo, eta atera behar dugun lehenengo gauza da helburu funtzioa. Helburu funtzioa izango da beti maksimizatu edo minimizatu behar dugun hori. Orduan, begira, kasu honetan esaten digute etekin maksimoa lortzeko. Orduan, etekinen funtzioa izango da gure helburu funtzioa. Orduan, begira, jarriko ditugu etekinak, momentu bat, aurrela. Etekinak. Buruketa honek non hitz egiten du etekinei buruz? Hemen, esaten du A motako alkandora bakoitzeko 60 euroko irabazia lortzen dela, eta B motako alkandora bakoitzeko 50 eurokoa. Orduan, etekin guztiak izango dira 60 euro bider A motako alkandora kopurua, gehi 50 bider B motako alkandora kopurua. Orduan, hau da gure helburu funtzioa, momentu bat, eta hau izango litzateke 60 bider X, beraz, X badakigu direla A motako alkandora kopuruak, gehi 50 bider Y. Eta Y izan beharko litzateke B motako alkandora kopurua. Orduan, jakinda X eta Y zer diren, orain murrizketak aterako ditugu. Ateratzen ditugun lehenengo murrizketak dira X eta Y izan behar direla handiago edo berdin 0. Hau da, alkandora kopurua baldin bada, argi dago positiboa izan behar duela. Eta gero, begira, hasten garaia perla zuri, gris eta arrosekin. Esaten du, A motako alkandora bat egiteko 20 perla zuri erabiltzen direla. Eta B motako alkandora egiteko 10 perla zuri. Eta badakigu gehienez 900 perla zuri ditugula. Orduan, hemendik aterako dugun murrizketa izango da, momentu bat, 20, X, gehi, 10, Y, txikiago edo berdin, 900. Bagoaz perla grisekin, esaten du A motako alkandora egiteko 20 perla gris eta B motako alkandora egiteko beste 20 gris behar direla. Eta perla grisetan gehienez ditu 1400 perla. Orduan, izango litzateke 20X gehi 20 Y, txikiago edo berdin 1400. Eta azkenik arrosekin goaz, 30 arrosa behar dira A motako alkandorak egiteko eta 60 B motakoak egiteko. Orduan, 30X gehi 60 Y, baina orain kasu honetan esaten du gutxienez 1800 perla arrosa erabiltzea erabaki duela, beraz, handiago edo berdin 1800. Eta hemen ditugu, honek dira, erabili beharko ditugun murrizketak, eta hemen dugu gure helburu funtzioa. Orduan orain, egingo dugu grafikoa. Bazten garaia murrizketak grafikora pasatzen, eta hasiko gara lehenengo bi murrizketa hauekin X eta Y handiago edo berdin 0. Orduan, horrek esan nahi du, X eta Yren balioak izan behar direla beti positiboak. Beraz, alde batetik izango dugu, izango ditugu gezi hauek, eta beste alde batetik honek. Orduan, hemen dugu Y handiago edo berdin 0, eta hemen X handiago edo berdin 0. Bagoaz hurrengo murrizketarekin, 20X gehi 10 txikiago edo berdin 900. Lehenengo eta behin egin behar duguna da, hemen dagoen zuzena irudikatu, eta gero hartuko dugu zuzenaren alde batean edo bestean dagoen puntu bat, eta ikusi geziak norantza egin behar ditugu.
Bueno, hemen dago balio taula, bai, eta balio taulan atera ditugu bi puntu hauek, kokatu ditugunak grafikoan eta zuzena irudikatu dugu. Orduan orain, zuzen honen alde batean dagoen puntu bat aukeratuko dugu, adibidez 00 puntua, bai. Nik 00 puntua, momentu bat, ordezkatzen baldin badut inekuazioan, ikusten duzu ematen duela 0 gehi 0, txikiago edo berdin 900. Bueno, inekuazioa bete egiten da puntu honekin. Horrek esan nahi du 00 puntua gure eremuaren barruan dagoela eta orduan geziak puntu horretarantza egin behar ditu dela. Bai? Bueno, orduan izango genduan ja lehenengo inekuazioa eginda, bai? Inekuazioak nik beti adierazten ditut grafikoan, baina hemen ez zaigu sartuko, orduan, bueno, egingo dugune izango da kolore desberdinez egin. Inekuazio bakoitza kolore batekin, bale? Venga, goazen urrengoarekin. Urrengoaren balio taula bat egingo dugu oraingoan ere bai, eta zuzena irudikatuko dugu. Hemen daukagu zuzena, eta orain egingo duguna izango da konprobatu puntu batekin norantza egin behar ditugun geziak. Hemengoan ere bai, 00 puntu hartu dezakegu oraingoan. Orduan, 0 puntua ordezkatzen dugu, eta begira, hogei bider 0 gehi hogei bider 0, emango luke 0, txikiago edo berdin, 1400. Bai, hau bete egiten da, beraz, gezi honek ere bai, 00 punturantza begira egin behar ditugu. Horrela. Bueno, bagoaz orain urrengoarekin, bai? Momentu bat. Bueno, oraingoan, ikusten duzu hemen zuzena, konprobatuko dugu 00 puntua ere zuzen honen edo, bueno, inekuazio honen eremuaren barruan geratzen dan. Orduan, 00 puntua ordezkatuko dugu, eta begira, 30 bider 0, 0, gehi 60 bider 0, 0, handiago edo berdin 1800. Kasu honetan hau ez da betetzen, horrek esan nahi du 00 puntua ez dagoela inekuazio honen barruan, eta orduan geziak kontrako zentzura edo norantzkoan jarri behar ditugu. Orduan izango lirateke horrela, gorantza. Orduan, zein da, ja, murrizketa guztiak pasatu ditugu grafikora, eta zein da geratzen zaigun eremua, izango litzateke hau. Orduan, hartuko dugu beste kolore bat, momentu bat, adibidez, laranja, ez dugula inoiz erabiltzen, eta irudikatuko dugu, marraztuko dugu eremu hau laranjaz, bai? Eta orain fijatu behar gara sortzen diren eremu honetan, sortzen diren erpinetan. Ze erpin hauetako batean egongo da gure soluzioa. Bai, erpinak kokatzen ditugu hemen dago lehenengoa, oneri deituko diogu adibidez A, oneri deituko diogu B, C eta D. Orduan orain, egin behar duguna da erpin guztiak kalkulatu. Bueno, A erpina edo A puntua badaukagu kalkulatuta. Grafikoan agertzen den ebaketa puntu bat da, eta hau da 0,70 puntua. Ja, zuzenean egingo duguna izango da helburu funtzioan ordezkatu, eta ikusiko dugu zein dan hartzen duen balioa. Orduan, helburu funtzioan ordezkatzerakoan geratzen zaigu 60 bider 0 gehi 50 bider 60, honek ematen du 3500. Bueno, bagoaz orain, urrengo puntuarekin dala, momentu bat, B puntua, bai? B puntua ere bai grafikoan adierazita dago, ebaketa puntua dalako. Orduan, bueno, puntu hau izango litzateke 0,30 puntua. Orduan, helburu funtzioan ordezkatuko dugu, momentu bat, eta geratzen zaigu 60 bider 0 gehi 50 bider 30, eta honek ematen du 1500. Bai? Bagoaz orain urrengo puntuarekin dela C puntua. Begira, C puntua da zuzen honen eta honen arteko ebaketa puntua. Orduan, C puntua, ebaketa puntua aurkitzeko egin beharko duguna izango da bi zuzen hauek sortzen duten sistemaren soluzioa aurkitu. Hemen dugu sistema planteatuta, eta sistema hau ebasteko erabili dezakezue ordezkatze, berdintze edo laburtze metodoa. Ni adibidez egin dudana izan da laburtze metodoa erabili dut. Hau da, goiko ekuazio hau bider 6 egin dut, hemen dauden elementu guztiak bider 6, eta gero bi hauen arteko kenketa. Eta orduan, hortik atera dut, momentu bat, x-en balioa izan behar duela 40, eta y-ren balioak ematen du 10. Beraz, C puntua izango litzateke 40, 10 puntua. Bueno, orduan, orain 40, 10 ordezkatuko dugu helburu funtzioan, momentu bat, eta geratuko zaigu 60 bider 40, gehi 50 bider 10. Eta honek ematen du 2900. Eta bagoaz, azkenengo puntuarekin, D puntua. D puntua ere ebaketa puntu bat da. Orduan, puntu horretatik pasatzen diren bi zuzenen arteko sistema ebatzi behar dugu kalkulatzeko ebaketa puntu hori. Orduan, bi zuzen horiek dira 20x gehi 10x
gehi amar i berdin 900, eta hogei x gehi hogei i berdin 1400. Begira, hemen ere, ordezkatze berdintze edo laburtze metodoa erabili daiteke. Nik uste dut kasu honetan errezena dela laburtze metodoa. Aurrekoan ez dut egingo dut oraingoan, begira, egiten duzue bi funtzio edo bi ekuazio hauen arteko kenketa eta hogei x ken hogei x 0. 10i ken hogei i ematen du minus 10i. Eta 900 ken 1400 minus 500. Orduan, hemendik ebazten baldin badugu i, honek emango du 50. Eta gero, 50 i berdin 50 ekuazio honetan edo honetan ordezkatu egiten baldin badugu, ikusiko dozu x ateratzen dela hogei. Beraz, hemen lortzen dugun puntua da hogei 50 puntua. Eta begira, grafikoan fijatzen basarete, nahiko bat dator, ezta, oraintze bertan kalkulatuketakoarekin. D puntua gutxi gora bera dago x berdin hogei eta i berdin 50. Bueno, orduan, puntu hau ordezkatuko dugu helburu funtzioan, momentu bat, geratzen zaigu, 60 bider hogei, gehi 50 bider 50. Eta honek ematen du 3700. Orduan ditugu, 3700 eurotako etekinak puntu honetan, 2900 eurotako etekinak puntu honetan, 1500 hemen eta 3500 hemen. Bueno, argi dago, etekinak maksimizatzen dituen puntua dela, hogei 50 puntua. Beraz, etekinak erantzungo dugu, orain galderaren erantzuna. Etekinak maksimizatzeko, momentu bat, maksimizatzeko, A motako hogei alkondara eta B motako 50 alkondara saldu beharko dira. Eta etekinak, ze galdetzen du ere bai zenbatekoak izango lirateke etekinak, eta etekinak 3700 eurokoak izango dira. Bueno, baina ez dugu bukatu, Ez dugu bukatu, ze mota honetako buruketetan osorik egoteko helburu funtzio ere irudikatu behar da. Eta gainera horrek lagunduko digu konprobatzen benetan ondo egin dugun. Orduan, helburu funtzioa irudikatzeko hurrengo diapositiban, ikusiko duzu egingo duguna, izango da hartuko dugu funtzio hau eta balio bat emango dutzagu. Ikusi zelan egiten dan. Bueno, esan dugun bezala, helburu funtzioa irudikatzeko balio bat eman behar dutzagu, Edozein balio, orduan nik hartu dut 3000. 3000 balioa eman dutzat eta hemen fx dagoen lekuan 3000 ordezkatu dut. Bueno, irudikatuko dugu, larrosaz egingo dugu, beste kolore bat erabiltzearen. Orduan jarriko dugu 3000 berdin, 60 x gehi 50 i. Orduan, egin behar duguna da balio taula bat. Balio taula bat egiten dugu, beti jartzen ditut, ohitura da ja, ebaketa puntuak, eta begira, x denean 0, ik ematen du 60, eta i denean 0, x-ak ematen du 50. Orduan, kokatzen ditugu bi puntu hauek grafikoan eta zuzena irudikatzen dugu. Bueno, hemen dugu helburu funtzioa, irudikatuta, larrosaz ikusten duzue, eta ikusten duzuen bezala, nik helburu funtzioa desplazatuko baneban gorantza, ikutuko neban azkenengo puntua, edo balio maksimo hartzen duen puntua, izango litzateke D puntua. Orduan, horrek adierazten digu ondo egin dugula. Orduan, A galdera erantzunda egongo litzateke. Goazen orain B galderarekin. Posible alda enpresak A motako 40 alkandora eta B motako 20 alkandora ekoiztea, arrazoitu zure erantzuna. Hau da galdetzea bezala, ia soluzio egingarrien eremuan 40-20 puntua dagoen. Hau da, 40-20 puntua, momentu bat, 40-20 puntua sartzen da gure eremuaren barruan, begira. 40-20 izango litzateke x 40, beraz, altuera honetan x-a, eta i altuera honetan. Orduan begira, lotzen baldin baditugu bi koordenada hauek, lortzen dugun puntua gure eremutik kanpo geratzen da. Horrek esan nahi du, ez dela posible, 40 alkondara, A motako 40 alkandora, eta B motako 20 alkandora ekoiztea. Orduan, alde batetik adieraziko dugu hori, 40-20 puntua, jarriko dugu horrela, soluzio, momentu bate, soluzio egingarrien eremutik kanpo geratzen da.
geratzen da. Gero bestalde, zergaitik geratzen da eremutik kanpo, badagoelako inekuazio bat betetzen ez duena. Bai, hau da, guk puntu hori soluzio bat izateko sistemaren inekuazioa, sisteman dauden inekuazio guztiak bete behar ditu. Eta hau badago inekuazio bat betetzen ez duena. Eta betetzen ez duena da hurrengoa, begira. Izango litzateke 20x gehi 10y txikiago edo berdin 900. Inekuazio honetan ordezkatzen baldin baduzue 40 puntua ikusiko duzue hau ez duela betetzen, bai? Orduan, bi arrazoi hauengatik esan behar dugu, ez da posible, momentu bat, A motako hau idatzi egin behar da, 40 alkondara eta B motako 20 alkandora ekoiztea. Bueno, orduan, nik egin dudana, ez dut asmatu lehenengoan inekuazio hau betetzen ez duela. Egin dudana izan da 40 puntu hartu eta gure sistemaren inekuazio guztietan ordezkatu dut eta ikusi dut zein ez duen betetzen. Grafikoan ere ikusi daiteke, betetzen ez duen hau izan behar duela, baina modu desberdinak dira hau konprobatzeko. Eta azkenik bukatu dugu, buruketa mota haueko soluzioak dira, baina ez dago beste modurik. Venga, gero arte.